Niretzako dantza pasioa da. Egia da urte askotan hor aparkatuta eukidetela, eta orain, 25 urte hurren honekin, berriz elkartu geha, anekdotak eta berriz burura ekartzen, eta egia esan orain, 25. urte hurrenan historia honekin berriz elkartzen nahi gain saiatzeko, eta denok oso pozik gaude berriro, eta ez dakit ni oso gustoa naiz dantzatzen, eta egia da, dantzatu gabe zaudela eta etxea konturatzen, baina orain berriro abarkak jarri ditugula, konturatzen zea zenbat bota dezun faltan, ezta? Eta ze ondo sentitzen zean berriz ere dantzan jartzen zarenean. Imaginatzen kaosa izango dela. Estresa. Estresa, lokura. Ondo pasa, ze urduritasun puntu horrekin, protagonismo puntu horrekin, zerbait polita edo berezia egiten naizeala erakutsi nahi horretan, azkenean dago ilusioa, ez? Baina nik uste oso polita izango dela. Ondo pasako du. Pixkat ere jendea elkartuko dalako, ez? Urte guzti hautan egon gehan jendea. Eta egia da, ez gehala ezagutzen. Orain ezagutuko dugu elkar gehiago, ez? Bakoitzak prestatu du bere emanaldi txikitxo bat, nun denak bai, azkenean kohesio bat izaten, aurreatako duen emanaldi hori. Badakit oso emozionantea izango dela. Baina gehiago disfrutatu, azkenean jaz hor zaude, zentratzea dantzan ondo egitea, ondo pasatzea eta jazta. Bai, hor konturatzea, ez, esaten zu, pena merezi du. Niretzako dantza izan da bizitzeko modu bat. Gustoa sentitzen geha, dantzatzen, eta kriston parrak ditugu lehen bezala. Ondo pasatze dugu. Dantza maite dut, bai. Bizipoza eta pasioa, ez dakit, bizi egiten duzu. Nik uste dut ekintza taldeko dantzari ohiak berriro nahi zutela inauteritan konparsa moduko bat edo zerbait egin. Ekintza zen bere garaian Hernanin egondako dantza talde bat, eta nik uste dut horrela hasi ginela. Inauteritan atera ginen dantzatzen, jende ezberdina, zeharo ezberdina, adintarte ezberdineko jende elkartu ginen. Bai gogoratzen dut korok utzi zizkigula jantziak, ekintza taldekoak zirenak, eta lehenengo urtea hori izan zen, eta nik uste dut hor sortu zala pixka bat jarraipen bat emateko gogoa. Hase ginen gutxinaka gauzak egiten. Hortik, gutxi gora bera, 2 urtetara edo horrela, lokalak eta olako gauzak beharrian ginenean, talde bezala osatu genuen. Denbora geneukan, gogua ere bai, nahi ere bai, ordu pila bat sartzen genitun, eta horrela hasi ginen. Egia da, askotan, hizketan egoten ginela pila bat. Orduan, bildu ginean izen bat jartzeko, paperak eta legalki egin behar genulako taldea, ze izen jarri eta dorpente konturatu ginen, beti hizketan ginela, beti txarlan ginela. Hainbeste hitz egiten genuen, ondo, baina txarla eta txarla, txarla fuerte eta txarlakin. Eta hala gelditu zen, ez zitzaigun besterik bururatu, txarla egokia ikusi genuen. Eta hortik, txarla... Dantza ensaioak eta hemen txasi ginen, hemen ordu pila basartu ditugu. Eta bakoitzak aportatzen zuen, zekiena, nik adibidez ikastolan ikasia, fandangoa, arina, lantz, hola ikaste genuen, batak bestiai erakutsita. Eta bideoekin asko. Bideo batzuk ikusten, gero, Juan Karrek nahiko motorra izan dela, beak ere bai asko erakusten gintuen, eta bai, autodidaktas. Bakale plaza dantzak,
hasi ginen egiten. Oso dantza tipikoak egiten genitula. Ipurdi dantza, fandango, harina. Hori egiten genuen euskal dantza tradizionala plaza dantzak. Aktuazioak gerora etorri ziren, baina hasieran hori egiten genuen kalean dantzatu, mugituz. Juguete ginen kale jiran eta herriko puntu desberdinetan dantzatzen. Aste ginen plazan, kale jira, plaza berrin, zinkonean, ez genuen aktuazio bat egiten leku batean, baizik eta mugitzen gindua zen. Eta gero guk asko egiten genuen Hernaniko dantzak, ez? Azkenean guretzako San Juan dantza bat dantzatzea, ez? Edo San Juan suan aurreskua dantzatzea. Gero, hasi ginen Martindegiko jaietan dantzatzen. Oialumen zen gure urteko aktuazio, hor hasi ginen, nik uste lehenengo aktuazioa pixka serio han egin genula, eta gero urtero joten ginen, Oialumeko festetara. Portuko festetan ere bai, eta gero San Juanetan. San Juanetan hasi ginen gure ekitaldia egiten, San Juan suan, Akelarrean, pasatzen genituen San Juanak, dantzan. Sakrifizio bat ez. Ez guztiz kontrakoa esango nukenik. Ez dut gogoratzen sakrifizio bezala, porque egia da ondo pasatzen genuen, gustora ibiltzen ginen. Azkenean erdi kuadrilla bihurtzea. Astean zer egoten zea, larun batean eskontzan, igandean eskontza, gora, bera, aurrera, atzera, bai. Oso desberdinak ginen, baina, azkenean helburu berdin bat genuen, ezta? Edo motivazio berdin bat. Orduan, ondo pasa nire ustez da hitza. Ni behintzat, ondo pasa, ze urduritasun puntu horrekin, protagonismo puntu horrekin, zerbait polita edo berezia egiten naizeala erakutsi nahi horretan, azkenean dago ilusioa, ez? Egia da oso garai polita izan zela. Guregana etortzen zen jendea jota, aurrentzakota. Zergatik ez diezue umei erakusten? Zeratik ez, noski, etorkizuna dira aurrak eta matrikula iriki genuen, prematrikula bat, apuntatu, eta bai, apuntatu ziren aurrak, eta hasi ginen, dantzan ginenak, dantzako klaseak ematen, aur txikiei, hemen ere bai. Batzuk, oraindik ere kalean ikusten ditut, ez ditut idea denako goratzen, ez da? Baina igual gurekin hasi eta 6-7 urtekin, eta baina ikusten dituzu ja koskortutak, eta bai gurekin hasi ziren, eta gero beraiek jarraitu zuten, azkenean beraiek egin ziguten guri erreleboa. Guk uzten genuen ainan, atzetik zetoztenak, relebo generazionala oso naturala egontzan gu jun, eta beste batzuk gelditu ziren. Gu metxo ginean eta beraiek gazte, eredu bezala dira, ezta? Beti ume batentzat gazte batzuk. Ziala guretzako gure bizitzan parte bat, ikastolan irakaslea edo dan bezala, gutzako zen, gure etxekoak zian. Nik dakizkiten dantzak beraiek erakutsitakoak diala gehienak. Asko ikasi genuen. Dantzaz aparte nik uste bizitzaz behaz ere ikasi genula. Beraiek dantza sortu zuten edo hartu zuten da, nik uste beraiek pasazigutenean releboa edo ez, guk eraman genuen dantza beraiek ematen zuten bezala. Iritsi izan momentu bat, gauza batzuk aldatu nahi genitunak, ez? Gu ere azkenean heldutzen gindoa zen eta ikasten. Eta zakin, nik uste gauza txikitan aldatzen joan ginala, baina eske beharran arabera aldatu genuen. Jarlan sartu nintzen. Eta zehatik gustatzen zitzaidalako eta txikitan, beti dantza, gitarra eta bestiak. Nire gelakoa zen ikastolan da beha dantzara juten zen. Eta ni nahiko folklorika nintzen ere eta nahi nula dantzara. Eta nik uste 8 urtekin, 7-8 urtekin hasiko nintzen jarlan. Ostiralero zen bertsolaritza, lehenago jute ginen, eta gero dantzara. Pentsa, garai hortan apuntatze ginen, denea,
dantza, bertsolaritza, bueno, ingles ez zegolako nik uste bestela ere apuntatuko ginen, gimnasia igerik eta dena ite genuen. Aisialdi modu bat, bai niretzako, eta bai, etortzen zian aurroientzako. Ez dakit, gutzako zen, gure bizitzan parte garrantzitsu bat. Euskal Jaiak diala, gero Gabonak diala, gero, inauterik diala, urte guztintzade dantzai lotuta. Gure bizitzan bazan, ia egunero lokalian, eta gero asteburutan ere, baina, nola girona genuen egia guretzako zala, gure bizitzako beste ez genuen sakrifizio bezala bizi. Gabonetan jubilatun etxera juten ginen dantzatzea. Olentzerotan dantzatzen genuen herrin. Sagarrondotiken ere, Sagarrondotikin zanean Hernanin kontzertuak eta beste, hasierako ekitaldian ere dantzatu genuen. San Juanetan, Ereñozuko festetan. Hernanin, gehien bat Hernanin, gero juten ginen beste herritako dantzari festeta, Hendaiara, Oreretara. Egia da, deitze ziguten guztita animatu ginela. Berdin zuen itxaso egundoko topagunea izan, Donostiko belodromoan ekitaldi baten dantzatu. Guk ez genuen ez esaten. Osea, ingo ez dut hau bai, orduan ba. Eskatu ziguten itxasondoko topagunean dantzatzeko. Orduan zan, topagunean behar ditugu ezaugarri hauek dantzatzeko. Ezaugarri hauek behar ditu dantzak. Eta orduan aste ginen abesti bat pentsatu. Pues nola ingo dugu, badago abesti bat, hitz egiten dula hontaz, bida egiten dugu, hola, aste ginen espresioak sartzen edo, ez? Zan pixkat sortze lan bat. Pixkat nahastutzen kontemporaneoko pauso batzuk, euskal dantzako pauso batzuk, antzerkiko pauso batzuk. Asko gustatu zitzaigun eraldaketa hori. Zun euskal dantzakin lotuta, baina gero gu jute ginean. Jolasten pixkat, ez, asmatzen gauzak. Guk ez genion profesionaltasuna edo dantza perfekto itea garrantzia ematen. Zan gehiago, dantzan arabera edo inbehar genunan arabera koreografiak sortzen haste ginean. Gu euskal dantza ite genuen eta gure ustez oso ondo ite genuen. Gaur egun YouTubeen aldituzu ikusi beste dantzak, beste taldek nola egiten duten, baina nik uste gure garaian ez genuen ikusten ere ez beste taldetan zerritezan, o beste jendeak zeiten zuen orduan. Ez dakit, gu konforme ginen. Esate genuen gu ez geha, dantzari prototipoi, ez? Hola, fin-finak eta ez, eta hortaz nik uste gaina neska bezala, indartu gintula asko, eta bazala gauza bat, gu geha, hemen, ez dakit, parrasko ite genuen gutaz, eta venga, potolak, guazen dantza, eta hola, egia da, urduritasunak baino genuen ginen hain pina. Nik uste dantza baino zerbait gehiago ginala, Gure helburu nagusienetako bat beti izan, dantzan ikastea baino ondo pasatuz, ez? Jolasten, lagunekin. Dantzako orduan, zati bat dantzan pasatzen genuen baino, momentu askotan eute ginen bai jolasian, abestiak ikasten. Ordu bat, ensaiatzen, eta erdia tertulin pasatzen genuen, eta beste erdia meriendatzen. Niretzako dantza izan da bizitzeko modu bat. Baina ez dakit dantzak beak eman diten, sortu genuen taldetxoak eman zian, edo... Baina, nik izugarri disfrutatzet. Niretzako garrantzitsu, dantzatik atea dugun garrantzitsuena, jendia izan dela. Famili txiki ba ginen. Dantza talde bat baino gehiago ginen. Eta izan importantena, eta umei ere, hoi demostratu nahi genien. Garrantzitsuena zala, ondo pasatzea. Dantzatu indegula, jendeak ikusi gaitula eta ondo pasa deula. Esate genuen askotan, garai horietan, kemekiten lo bailau. Hasi nintzen dantzan, Zenereko Harriako bat ibiltze zen, eta emiripia bat ematen zidan, eta bere garaian ez zuten asko dantzatzen zen, ez zian ostiraletan, eta ja orduako ite zuten gehiago merendola, itzen, eta la. Ordu erdi bat egote ginen dantzan, eta beste ordu erdi bat, ite genuen, errepaso bat erreguztia, eta kotillo pixkat, eta... pixka bat, zan pixkat, kuadriatxu bat elkartze ginen, eta laguna ginen gaina, eta orduan,
ondo moldetze ginen, da, bueno, dantzaz aparte, ite genituen gure beste alternatibak, baina aspertu ez ginen iten inoiz. Baina, ematen zen kriston inbiria, eta zen, urrengoten apuntatengo naiz. Ni ez nintzen hasi txarlan, ni ez nintzen ikastolan, etortu zian txarlako bi irakasle dola atxaldetan, eta ni ikastolan hasi nintzen, eta gero bezakit pare bat kurtsola initun ikastolan, eta gero ja bai hasi nintzen txarlan, biteri nitez zituzen klasietan, eta baina bai txiki-txikiatik. Sartu zen jende gaztea ja heldutzen naizela helduen taldera ere bai, eta esan genuen, jo, hemen zerbait inbardeuz ere, umeak juten dira uzten, eta iristea 12-13 urtea, eta uste dute dantza. Orduan pixkat falta zen eredu, helduen talde eredu bat, eta esatea, jo, ni handian ezenean horiekin dantzatuko eta hori falta zen. Bueno, ikusten genuen, beti dantza berdinak erakusten genizkiela aurrei, eta pixkat ere galtzen aizala. Azkenean transmisioa eguneko unean ez ondo eramaten, azkenean pixkat dantzak galtzen aiziala kalitatea edo. Eta behar bat, gure jakintza handitu eta baita ere pixka bat gauzak perfekzionatzen hasteko edo, ez? Porque ja ginen nekatuta bezala guk, gure buruai, ez? Autodidakta edo izaten, eta esan genuen, igual, kanpotik ekartze bat norbait ordainduta ze dirua genekan, gurasoen soldatatikan, kuotatikan eta hola, esan genuen, kanpotik ekartze du norbait, eta hola, gatoz seriogo ensaiatzea. Izan zen hemen dantzari festa baten, etorri ziala Bilabonako oinkari taldekuak, emanaldia bukatu zenean, atake, junginen bere gana, eta esan du, bai, igual interesatzen zait, eta beha hasieratik superdispuesto, eta hola hasi ginen kontaktuan oinkari taldekoakin, eta horiek izan dira gure irakasleak geroztik. Eta etorri zen maiatzan eta hasi ginen larun bat goizetan ensaiatzen 2 ordu. Eta ensaio bat estrukturatua eta izerditan. Lehenengo klasea junitzala eta esan denora, flipatu inun esan nun. Hau zer da, hau da dantzan, hau da tortura. Eta hori jute ginen, eta 2 orduan pin-pan, eta atatze ginen, izarditan, Ila, ni arraulaia naiz, eta entramentu bat baino gorra guaitu zitzen. Eta nik uste motibatu ginela Eurokorrian talde guztia, eta bai, beste gauza batzuk atatzen juntzialako, eta gero emanaldian atera zen, eta pixkat guk ere ikusi genuen, ez? Guk ere, gaitasuna genula, ez? Etzala dantzari txarra ginela, ez? Igual, ez? Esaten zula, jo, behar dugu igual beste disiplina bat momentu baten. Fondoa behar da, dantzakiteko eta emateu ez ez, eta indarra hanketan, eta saltoak iteko, eta hankatxatzeko horrek estiramentuak eta asko eskatzute. Guk ensaiotan ez da etorri dantza egin eta bagoaz. Dia pausu horiek ondo, matxakatu, landu, denak berdin egiteko, koordinazio berdin aukitzeko denak. Berritzen goazela, gauzak ikasten, matxakatzen, dakiguna ere hobetzen. Matxakatzeko eta jendea pixkat firme jartzeko. Eta jakiteko, futbol talde batean zaben bezala, hau bai serio hartu behar dela. Ni hasi nintzen dantzan 4-5 urte nitulan, nire aizpak dantza itezun, 3 urte zarragoa dana. Eta beregatik. Ni hasi nintzen 5 urtekin, eta aizpa dantzan zebilen, eta gero herri mailan ez zegoen beste euskal dantza taldea, orduan euskal dantzak nahi genunakin, area jute ginen. 25 urte bazkat, 21-20 urte, txarlan nago. Gu duela gutxi arte, guk ez genekan irakaslerik.
Eta gure artean ikaste zuten, bueno, besteak zeuden hemen, behaiek ikaste zituzten dantzak, baina etzekaten irakaslerik. Baiek autoformatzen zian, orduan... Gaur egun igual gehiago kontemporaneoa jotze dugu. Lehen baiete genituen igual gehiago tradizionala, eta baina sigea kontemporaneoa edola sartzen baino biak nahastuta. Baina orain dela 2 urte, oraindik gehiago ite genuen tradizionala, emanalditan tradizionala sartze genuen, gaur egun adibidez hori oso gutxi sartzen dugu. Nola iten dugu kontemporaneo tradizional nahasketa hori, jazkeran ere nabaitzen da. Eta, gero ere erosogo dalako dantzatzeko eta... Segun uste dantzak dantzatu behar dian eba, edo lurretik ibili behar bagea, zailagoa da, zen gantxatze zaigu gona edo olako gauzak, eta orduan zailagoa da. Azkenen ez dugu aldatu behar. Jartzen dezunen tradizionala jarri behar dituzu mediak, pololoak, gonazpikoa, alpargata, beste gona, mantala, korpinoa, alkandora, buruko zapia, orduan hola ateatzea asko ze komodoagoa da. Eta gero ere pixkat desberdintzeko dantza estiloa. Baina adibidez fandangotarinan egiten ditugunean, saiatzea mantentzen baserritar jantzia. Igual ez osoa, igual ez mediak eta baino gonak bai. Herriko eragile bat gea, ekintza asko egiten ditugulako azkenean urtean zehar. Inauteritan, atatzen gea konpartxakin. Santo Tomasen ateatzea kale hauelta matea umiekin, eta dantzak ite ditugu, gero Olentzerotan ere atatzen gea. Jutegea zarren egoitzara adineko pertsonei kantatzea eta dantzak itea, gero ateatzea kale bueltan karrozakin, dantzari festa urteko emanaldia, azken emanaldia, Ereñozuko festetan ere berta jutegea dantzatzea. Eta preludioan ebaita. Gauza deixente, orduan herri mailan Bai, batez ere kultura arloan nik esango nuke eragile handi bat eta potentea. Azkenen soldata txiki bat bai kobratzen dugu, baina simbolikoa dana, eta gero gehiema da voluntarioa eta militantzia. Azkenen zure bakoitzaren gogoagatikan gaude hemen ez. Tradizionaletik hasi ginen, baina gaur egun gure gizartean dagoena kontemporaneagoa da, beste kutsu batzuk daude eta ikusten da, ez? Gaur egun dantzan ze talde dauden Makukai edo Atik edo aukeran datzan taldea. Oinarria tradizionala dute edo dantza paso tradizionalak dituzte, baina sormena da oso handia, ez? Niri asko gustatzen zait. Nik uste dut pixkat reinventatzen dena bezala, ez? Bertxotan bezala, musikan bezala eta dantzan, ez? Azkenean dantza tradizionala, hau da, ez dakit ez du gehiago ematen, ez? Hau da, eta baina zuk sartzen badizkiozu beste paso batzuk, aberatsagoa egiten duzu, ez dakit evoluzio bat behar du. Zintzea gelditu bakarriko oinarrian, nire iritzia da. Ondo dago oinarria jakitea, baina beste gauz batzuk egitea ere oso ondo dago, eta niri asko gustatzen zait gaur egun jarlak egiten duna. Kriston abia pausua egin dutela, evoluzionatu dute zugarri pila. Nik uste hasi zidala hasieran, dena goguakin, baina nik uste dut zutera espero gaur egun iritsiko zen lekuaino. Nire ustez oso lan polita eta txukuna egiten ari diala, eta oso pozik nagola ze garapena eta ze gauza politiak egiten dituzten, eta aurrera, eta jarraitzeko. Hambre, nik beti itzaitet, hemendik beste 25 urte dititugunean, 50 urte, mantentzean dantza. Niretzako dantza pasioa da. Egia da urte askotan hor aparkatuta eukidetela, eta orain, 25 urte hurren honekin, berriz elkartu geha, anekdotak eta berriz burura ekartzen, eta... Eta egia esan orain, 25. urte hurrenan historio honekin berriz elkartzen nahi gain saiatzeko, eta denok oso pozik gaude berriro, eta ezaki ni oso gustoa naiz dantzatzen, eta
Egia da, dantzatu gabe zaudela eta etxea konturatzen, baina orain berriro abarkak jarri ditugula, konturatzen zea zenbat bota dezun faltan, ezta? Eta ze ondo sentitzen zean berriz ere dantzan jartzen zarenean. Imaginatzen kaosa izango dela. Estresa. Estresa, lokura, Ondo, pasa, ze urduritasun puntu horrekin, protagonismo puntu horrekin, zerbait polita edo berezi egiten naizeala erakutsi nahi horretan, jo, azkenean dago ilusioa, ez? Baina nik uste oso politia izango dela. Ondo pasako du. Pixkat ere jendea elkartuko dalako, ez? Urte guzti hautan egon gehan jendea. Eta egia da, ez gehala ezagutzen. Orain ezagutuko dugu elkar gehiago, ez? Bakoitzak prestatu du bere emanaldi txikitxo bat, nun denak bai, azkenean kohesio bat izaten, aurreatako dugun emanaldi hori. Badakit oso emozionantea izango dela. baina gehiago disfrutatu. Azkenen jaz hor zaude, zentratzea dantzan ondo itea, ondo pasatzea eta jazta. Bai, hor konturatzea, ez, esaten zu, jo, pena merezi du. Niretzako dantza izan da bizitzeko modu bat. Gustoa sentitzen geha, dantzatzen. Eta kriston parrak idei dugu lehen bezala. Ondo pasatzen du. Dantza maite dut, bai. Bizipoza eta pasioa, ez dakit, bizi egiten duzu. Thank you.